pues bazire erron Guardia Zibile, bazire karabineruak, eta haien semek, bueno, beti erraten zute gerra hasi zela por los vascos. Eta guk, mania hartu ziguten guri, mania. Oye, karabineruen semeak. Y mi padre, es que mi padre no sabía vasco, o no sabía castellano. Vino de un caserío de Irurita, de Almandoz, de un caserío, vino por Monte a Eugui. Y mi madre era de otro caserío, también sabía vasco. Y entonces ahí se hablaba todo vasco. Y de ese caserío donde era mi madre, pues venían, tengo 2 primas que se llevaban 2 años y vinieron a la escuela con 6 años y no sabían castellano. Y entonces oía hablar de los guardias y además les tiraban piedras y todo, como bichos raros. Porque había 2 cuarteles en Eugui y que tenían un mogollón de chicas, iban a la escuela todas y ¡esta! ¡Wow! Venga a reírnos de nosotras y de mis primas que estaban en el caserío, que no sabíamos castellano. Hombre, yo ya sabía más, yo ya sabía más, pero mis primas, que venían todas del caserío y de otras también que venían de allá, no sabían nada. Y nos sabía muy malo, y entonces nosotras todas, hablando en Eugui, todas castellanas, a poder ser castellano. Se te reían, pero muy fácil, oye, la vasca. Muy fácil se reían. Frankistek beren helburuen artean zegoen Espainia batuaren idea, ezta? Espainia uniforme bat, non disidentzia politikoa erabat baztertu eta erreprimitzen zuten. Langileriari dagokionez, beraiek nagusiki aberats eta elizaren pribilegioaren alde egiten zuten, langileria bigarren maila batean utziz. Eta askotan gelditu da bazterrean uniformazio kulturalaren idea. Hori ere frankisten helburutariko bat izan zen. Uniformazio kulturalaren ardatz nagusietako bat hizkuntza politika izan zen. Izan ere, fascistek izan zuten hizkuntza politika zehatz bat bere helburua zelarik euskara alor sozialetik erabat ezabatzea eta suntsitzea ezarriz lurralde osoan hizkuntza bakarra, gaztelania alegia. Euskararen kontrako errepresioak ez zuen mugarik ezagutu. Erabatekoa izan zen, alor guztiei eragintziena. Bereziki azpimarragarria, berez oso larria izan zelako, aurrak ere, aurre euskaldunak ere, errepresio horren helburu definitu zituztela eta horien kontra ere jokatu zutela. Kasu honetan, hezkuntza sistemaren bitartez. Gerra Karlistan bukaera iritsi zenetik frankismo etorri arte, 60 urte bitarteko epe bat. Eta aldi hortan, nik uste euskarak ezagutu zuela olako berpizkunde moduko bat, ez da, oso zaila da esaten horrek noraino iritsi bartzuen, baina bai ikusten dela, atzerakada historiko baten ondoren, garai hortan hain zuzen ere, zetorrela olako gogo baten ondorioz edo goraldi bat, ez da. Bereziki esango nuke, arlo batzutan, ez da, administrazio esate baterako ez, baina kulturan eta literaturan eta hezkuntzan bereziki eta olako argitalpenetan, edabideetan eta bazuden jakimen batzuk aktibatuta gogorren ondorioz eta hori martxan zegoen. Ikastola horiek bezala aldizkariak eta liburugintzare bai eta bazegoen produkzio bat eta mugimendu bat. Iruñeko udaletxean aurkitzen ditugu lehendabiziko eskaera eta gauzatze praktikorako bideak. Hor, artxibategian aurkitzen ditugu, beraiek egindako baimenak eskatzeko instantziak. Eskatzen dute hasiera batean lokal bat uzten altzaien, ikastola bat sortu nahi dutela.
Aurkitzen ditugu pare bat, 3 eskaera eta 1991an ja gauzatzen da lehendabiziko ikastola hura. Carlos III 21. zenbakia lehendabiziko pisuan kokatzen da. Hezkuntza proiektu horretan agertzen dien gauzan artean, dia momentu horretan Europan punta-puntako pedagogoekin bat egiten dutela. Esplizitoki esaten da, zigorrak ez direla onartuko, esplizitoki egiten da naturak daukan garrantzia eta esperimentazioak daukan garrantzia, esplizitoki ere esaten da, momentu horretan Europan dagoen De Crowley izeneko pedagogo bat, oso ezaguna dena eta gaur egungo haurreskuntza naiz eta irakasle askok agian ez dakiten, baino oinarrituta dago bere funtsezko eta zutaberik importanteenak De Crowleyren proposamen teorikoetan gauzatuak daude, eta horre egiten da horren aldeko apostua. Eta urtetik urtera, gero eta ikasle gehiago, hartzen dute bigarrengo eraikuntza Carlos III bertan, 12. zenbakian, aur andana dutelako, ezin kabitu, berriro ere 3. eskaera bat, 3. Eraikuntzara juten dira eskola piotarrek usten dizkietelako 2 gela, hor, eta mugimendua urtetik urtea geho eta handiagoa da. Ez dira betiko garai honenak, azken finean zakiutak gara. Asko eta asko gaur egun bezala erdaldunak ziren. Orduan, hor badago euskal nortasunaren kiko lotura afektibo hori aurkitzen dugu non nahi. Da, sentimendu oso sakona eta oso emozionala esango nukenik, zeharo emozionala. Eta kontagiatu egiten duena gaina, idazkiak irakurtzerakoan, baita ere beraien erreflexioak irakurtzerakoan, txosten hauek irakurtzerakoan, transmititu egiten dutena eta kontagiatu egiten dutena. Beste ikastola bat sortzen da Lizarraldera, eta hori gauzatu egiten da, bilgune importante bat ere bihurtzen da, hor Lizarraldian ere badago komunitate euskaltzale importante bat, eta beste bat ere irekitzen da, baina hau ja beranduago, 1985an, Baztanen. Familia euskaltzaleak dira sortzaileak, oso ezagunak Iruñan, eta beraiek Iruñan, Lizarran edo Baztanen, presupuestoak dira abertzaletasuna, euskal abertzaletasuna, euskararen ezagutza kulturala eta katolizismoa ere bai. Andereñoek euskaraz zeiten zuten, kantak, musika, dantzak, oidana, erabiltzen zen hizkuntza euskara bazen ere, imaginatzen dut, porque hori ez dugu bakarrik hola kuadernoren bat eskuratzeko aukera eduki dut, eta imaginatzen dut horiek denak, izanen zutela sentimendua edo konbentzimendua era horretan ikasiko zutela. Barearen ostean datorre gaitza, berririk ez guretzat. Denborak aurrera etengabian, denborak aurrera
me ponían la pulserica. Joder, y cuidado con la pulsera. Parecía que eras de una raza inferior. Eskuaraz ez da hitzige. Eskuaraz hitzetetzen mainen belarrian dago jauro. Ez eskolan ez da hitzige. Gero berriz, eskoltik kanpotatzen ginen, den eskuaraz. Ni eskolan ez da hitzige. Elkarren arten eskolan hola xuxumutxuka aiginela sumatzen maino zen, kasteetu eta belauniko jo, libruk bato eskuta. El mismo maestro que fue, pues nos castigaba. Si nos oía, nada más que oír, como una vara nos daba. Pero fuimos a la escuela y había unas maestras de Castilla, y aquellas por llamar a Aita cocazo. ¿Padre o papá? ¿Padre o papá? Y no tenía que salir mamá y ni Aita. Cocazo. Así que le cogí un odio al euskera por los cocazos de aquellas. Y claro, pues dejas olvidar. Hori izan zen, 1936 urtean bertan, gerra hasita eta berehala, badakigu hemen, Nafarroan gerrak ezaugarri izan zituen, ez zen fronterik izan, baina fusilatu asko eta errepresioa handia, eta hori da adibide bat ez da, eta da, hain exageratu ematen du, bando horrek berak esaten zulako, agurritza bera ere debekatu nahi zuen, eta gero eta txistuak, eta euskarazko liburuak, eta hori dena horren ikaragarria da, baina oso ongi erakusten du, frankismoa nola zen muturrerainoko mugimendu bat, eta baita alderdi horretan ere, hizkuntza eta kultura eta desagerrarezen nahi zituen, eta horrek ere ikusten du, momentu honetan, komandante militarrak zeukan ikuspegia, eta agurritzak berak ere min ematen zion, eta horren bila joan ziren. Hartu behar dien erabakiak estatuan hartu baino lehenago, hartzen dira Nafarroan. Orduan, abuztuan hasten dira ja antolatzen, egongo dien neurri guztiak. Egiten dutena da bidali alkate guztien gana iristen da eskutitz bat, nun eskatzen zaizkile irakasleen erreferentziak. Orduan, irakasleen erreferentzi horiek parrokoari eskatu behar diote, orduan da erlijiotasuna, erlijiosidadia, ez da nola esan, moralitatea, irakurtzen duten prensa eta jarrera politikoak. Hori eskatzen zaie Nafarroako irakasle guztien gainean egin ditzaten txostenak. Abuztuaren bukaerarako esaten du Bonisek ja baditugula 54 irakasle espedientatuak, osea que ez diena ja hasiko kursua, eta lehendabiziko trimestrean bukatzen dute beste guztien azterketa horrekin, azterketa politiko, erlijioso horrekin. Irakasleria osoa izan zela aztertua, hori da bat. Eta bigarrena, laurdena izan zela neurri batean edo bestean zigortua. Neurri batean edo bestean laurdena. Eta gainera, kasu batzutan, bai Lizarran eta bai Elizondon, eta sartu, itxi zuten, barrura sartu ziren, liburuak atera, erre zituzten, bortizkeria bera ere erabilita. Eta gero hortik aurrera noski, Lizarrako irakasle zen Petra Spirozi, esatetarako, non gratu edo titulazio eman zuten, ez zuen jasekulan izan irakaskuntzan lan egiteko aukerarik, eta errepresioa, errepresio kasu honetan zuzena, argia eta gordina. Behin, trenin omen zilozien, nehaike eta etxarriko rekete jefe bat, bakarra ezan, behin bat. Zaten duguna martitxena. Eta omen zilozien euskaraz izketan, trenin. Zengati, nehaike zan arren langile. Arrezakan hemen zerratoki bet. Eta bere langile zan. Omen zan. Eta, oso hartu eman, hartu eman ona. Eta alako batien etorri hemen zan bat eta polizia sekreta. Eta euskeraz erderaz, harrek erderaz, ustedes qué hacen aquí, hablando en vasco.
no saben usted que está eso está prohibido, eta bestiek nire aitzakin zijoan beste hemengo martitzen hoi, zan hemen zion bestiei, usted tranquilo, yo soy tal cargo político, eta que este es un amigo mío y no pasa nada, Ah, bueno, si usted lo dice, pues vale. Eta nik esango nuke frankismoak egin zuela, oso agerikoa izatean zainera, erabili zituela eskura zeuzkan baliabide guztiak. Alegi, izan zen euskararen aurkako eraso oso zabala, eta bitarteko asko erabili zituena, era guztietan, uste eskura zeukan mekanismo guztiak erabili zituela. Orrun, izan zen oso bortitza, berezikin ikuste garai horretan, gerra urtetan, eta lehenbizko urtetan oso bortitza, eta bortizkeria esaten duenean, era guztietakoa zen edo, psikologikoa bai noski, baina fisikoa ere bai, eskotan zigorrak eta atxiloketak eta fusilatzeak, eta aitzol, aguaxeta hor dauzkagu, eta horren ikuste frankismoak misio bat zeukala, bere buruari jarri ziona oso garrantzitsua beretzen noski, eta zen Espainiak bakarra izan behartzun, uniformea eta linguistikoki ere bai, eta nik uste misio bezala ere jarri ziola hizkuntza espainola ez ziren hizkuntza guztiak baztertzea. Mira, aquí en Alsasua había otro chico, era de un caserío, eran pastores. ¡Ja, qué cosa! En aquel caserío, pues, dan euskeraz, ¿me entiendes? Han sotarretan, dan euskeraz, eta eskolan, joder, viene a la mañana y, a ver, buenos días, había que dar al maestro, ¿no? Y a aquel pobre chico se le escapó Egunon. Aquel maestro, ya sabes, mira así y con rima dice, ¿dónde está el ladrón? Dijo Egunon, ¿dónde está el ladrón? Con rima, ¿no? Mira, aquel pobre chico, mira, si hay un agujero se tira del agujero aquel. Claro, todos los niños risas, ya sabes, es normal. Por eso esas cosas se grababan, ¿me entiendes? Yo decía, joder, a mí que no se me escape eso, hostia. Erdaraz gutiinak egon, eta pagatu zuten anilluet. Anilluet, eta zubita mazinen solaz nik pastratzen zori. Eta kostu mazinen zu bertzuat, zu pastratzen zinen bertzuat, eta gure beti korri. Eta ego, lau metra jatzen zara, biatzen un pestak pagatu. Nostrai. Y después prohibieron el euskera, prohibieron. Yo me acuerdo cuando iba a Pamplona con la madre, igual íbamos a Pamplona y aquella siempre el euskera. Y yo a mí me daba puro porque como estaba prohibido, pero ella no acertaba con los hijos hablar en castellano, pues siempre en euskera. Francoren eta izan zen estatu kolpe bat, eta militarrena, eta oso violentoa, eta karo, diktadurak transmititzen duna da, ni mugimendu bortiz banaiz eta bortizkeria ere biko dut behar den guztietan. Eta hor lotura bat egiten badozo, erregimen honek nire hizkuntzaren kontra egiten du, noski zure ondorioa ere, nik ere kontuzi beharko dut, eta hor beldurre sentimentu hori sortu zen, batzutan herritarrek ere ikusi zutelako biolentza praktikoa eta fisikoa, eta beste batzutan ere lotura hori egiten delako. Nire zen protesta txiki edo erregimenaren diskursotik ateratzen edozein gauza zigortua izango da. Horren, nik horretik askotan esaten dena ez, euskararen debekua, jendeak debekuaren lege hori ezagutu gabe, zenbat jendek, zenbat herritarrek esaten duten, bai, euskara debekatu zutenean, euskara kendu zutenean, herritarrek analisi hori egin zuten, sensazio hori izaten, etorri da frankismoa, eta euskara debekatu da, zigortu dago, eta ezin da euskaraz egin. Ez gure etxean herri guztia zela denak euskaldunak gina. Herrian bakarra ziren 2 lagun erdaldunak. Eskola zen, etxezar bat. Eskailarik ego, eta lehenbiziko pisuan, alderdi bat 2 leio dira. Eta alderdi bat osoa, sala luze bat, hori zen klasea. Klasean sartu baino lehen, etxezar bat zen, eta klasea zegoen, gela batean. Eskailaretak ego, eta pasilloa nola gaita esateko. A formar, egunero, y a cantar Cara al Sol, lo que haga falta. Hombre, burutik ezin ditut, hori bai ez dirarazten. Egunero egiten genuen, Egunero, a formar, a cubrirse, solautzan bezalaxe. Egiten genuen, eta, kantoa ikasi genituen, karlistanak, falangistanak, denak ikasi genituen, klaro.
Jute ginean, entzute genuen, ez genuen ezer ulertzen, baina, bueno, errepikatuz, sartzen juten da. Eta orduan, erderaz, hitz egiten ikasteko, eskolako numeroak eta letrak eta ikasi egintunen, hitz egiteko, lagun emate euskaraz generalian egote ginen isilik eskolan, porque euskaraz eba ginen, baina zuten kastigu bat, bazen hau bezalako soka bat, kollarea ditzen guk, hau baina lodixo zen. Eta euskaraz eba zen lagun bet onduan, errate ginen, ni naukan, por ejemplo, ni eskola ezan nintzen solastian eta norbaitek bantzitzen eri hau. Beti norbaitek ikusten zuen hau, astilugio hau. Nik ezpanun ibile nahi, ondoko ere galdetzen dion zerbait, aita itxean duko zerbait, o zemat orzaituko do, lo que sea, ez? Eta ere, barakiz seguru, euskaraz kontestatuko zitila. Eta ere, euskaraz kontestatzekin, erraten dion, toma. Eta nik libratzen ditzen. Eta honek gauza hori egiten zuen bertzekin. Eta beti norbaitek ibiltzen zuen soka. Beha kontatu du sokana, baina ni sokana nahi zorritzen. Baina eraztunena bai, alambrezko eraztun bat erabiltzen genuen, pasabertzen bate besteari, euskaraz diten zunari, eta oso horreixa zen, porque erderaz ez genekien, eta bate bestei zerbait galdetzeko, euskaraz diten zuen, eta orduan. Zeituak entzen zenuen. Problema zen ostiralian azkenekoakin. Azkenekoan entzitzen eman. Klase bukatzen denean norbaitek gelditzen du beti. Eta horrek, zigorra, ni exactamente nahi zorbitzen, baina, txokuan, liburuak egona, makilakin jua, olako gauzak. Ez, nire zitzen makilakin jo, baina hortako dine bai, baziren joten zuen makilakin. Eta zafarrantxo egiten ginen, lehenko eskola zarrian, egun batean, zafarrantxo egiten ginen, eta makila dintzuten gorde, norbaitek. Dena pagatu ginen zerbait. Oatzen agertu, norbaitek gordezun, eta gero, adios, egaietzen makiliken. Bestia zen, eskueko lapatu eta plamera bat egin jo. Eta beste kastigoa zen, rincón de pensar, nora hartzen da. Eta bi eskueko zabaldu eta liburuek. Eta liburu bertzien kontu, pisu eta, karo, demorakin zen erori, eta orduan tipi, tapa eta kaina. Berriz ere, jarri belauniko eta bere liburuken, holako zeak. Norabaiteko mekanismo psikologiko batzuk ere erabiltzen dira hizkuntzen gatazka horretan ez da. Eta beti, eta frankismoak ere egin zuen, hizkuntza bada denona, batasuna eta modernoa, eta zientzia eta kultura eta publikoa eta ofizialtasunaren hizkuntza, eta nerea, frankismoaren alegia, eta beste batzu dira dialektoiek, hizkera erdi bazturtoiek, hor daudenak, eta gutxiespen hori ez da. Horren ja sortzen da kalifikazio hori, eta hori ere oso eraginkorra izan da, eta nik uste euskaldun asko horrek ere eraman duela. Gutxiespen sentimentu horrek, sentitzea nire hizkuntzak ez du plazatik balio, eta beldurrakin batera, biak ere elementu psikologikoak dira, gutxiespenarena, mesperetsuarena oso gorrenda izan dela, eta urte askoan iraundu. Eta beste neurri batzuk lehunduz joan ziren bezala, frankismoan bertan behar bada, frankismoari ere komenitzen zailako bere irudia pixka bat egokitzea Europari begira eta nazioartean kokatzeko, beldurraren gutxispenaren kontu honek asko iraundu, eta oraindik irauten du. Gero, maisu guztiak etxirean, maisu eta maestra denak etxirean berdinak, eta orduan batzuek erruki pixka bazuten gugan edo beste ideak zituzten, naiz lan hortan ari, lan guztietan gertatzen da. Zeak, baina gaizki pasatzen, eskola joteko beldurra. Ara aliatu eta egunero a formar, no seke, karo sol, kriston ilusio egiten zegoen. Hori zitzaigun gustatzen, baina, hori hartzen gintuzten. Debeku orokor hortaz, nik esango nuke hitz egin daitekela praktika nola izan zelako, eta gero beste izan zen, oso praktika efektiboa ez, bere zilindro horrekin ez, baten batek esan izan du bezala, euskara zapalduz, azkenean lortu zuen bizitza publikotik desagerrarazta oso neurri handian, eta bizitza pribatuen ere asko mugatzea. Baina, nik uste sistematikoa bai izan zela, helburu jakin bat zeukana, eta konbentzimendu oso ekin zion errepresio hori.
Ez dizudala inoiz gezurrik, dala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dala, izango zaitu dala ez du inoiz, aitortzen dut, izan zarela ene bizitza, zarela ene bizitzaren onena. Pero cuando llegó a nosotros después de la guerra, pues prohibieron. A mí la maestra me hizo escribir una vez, no sé cuántas veces, no hablaré más en vasco. Mi madre no sabía castellano, hasta que murió esa tía que he comentado. Las dos hablaban en vasco. Murió la tía esa y a nosotros no nos dejaban aprender. No tuvo más remedio que empezar a hablar el castellano, y hablaba torcido, y decía una cosa y así, no, así. Ya no, ya me habéis entendido, no. Les sabía malo. No, les parecía que los hijos no tenían que saber el euskera, que el normal era que supieran bien el castellano, y no nos enseñaron. No es que no nos enseñaron a odiar. A odiar el euskera. Nos ponían de tal manera la cosa que nos enseñaron a odiar. Horrek erakusten digu ze puntutaraino iritsi diteken kasuntan esango nuke iaia hizkuntza kolonizazioa, ezta? Estatu batek hizkuntza bat ezarri nahi du, horretarako praktika bat egiten du, oso bortitza, ideologia bat ere transmititzen du, eta lortzen du euskalduna bera kasu honetan, kasi biktimatzat hartu genezakena, ezta? Berak jasandulako errepresio guzti hori. Lortzen du euskalduna bera ere izatea jazarpen edo errepresio edo gutxiespen edo horren agentea, eta euskalduna bere izatea, bere hizkuntzari uko egiten diona, berak ja badakita ez dio zindu utzi, baina bere seme alabri ez dio erakutsiko, eta gainera ideologia hori ere transmititzea da oso ondorio tristea, hortara aiatzea, baina oso adierazgarria, eta pentsatu horretzi behar dugu, euskalduniek nolako presioa jasan zuten hortara iristeko. Nork bere hizkuntzari olauko egitea, ez da oso gauza logikoa, hizkuntza batekin jaio zara, eta beste batzuk ikasita ere, zurea maite eta estimatzen duzu, normalean egoera naturala hori da. Hortik iristeko pertsona batek esatera ez du nire hizkuntzarekin deus jakin nahi, eta ez diot emango nire seme alabari, eta gainera erakutsiko dio gorrotatzen, pertsona horrek eta belaunaldi horrek eta noski jasan izan du presio handi bat, gutxiespen handi bat, edo jazarpen handi bat horretara iristeko. Denborak aurrera etengabian, denborak aurrera, eta arain ezin hautsi izan ginana. Narrutinaren morroiak bihurtu gara, rotinaren morroiak laztana, den baino lehen aska gaitezan eta bai. Zindagizut, ez dizudala inoiz gezurrik, dala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dala, izango zaitu dala ez du inoiz, aitortzen dut, izan zarela ene bizitza, zarela ene bizitzaren onena, baina orain maitia. Aska gaitezan. Gauzatu dute 42an ja 4.000 eta piko euskaldun zeudela Ameriketan, asko, horietako asko, edo iparraldera juntzien, edo Ameriketara, eta Ameriketan, hor, Venezuelan, Txilen eta Argentinan, kokatu ziren bereziki,
asko gehienak loturaren bat edo beste bazuten ikastola hauekin, baina behalaxe hasi ziren ere, bai aurkitzen ditugu aldizkariak sortzen dituzte, mugimenduari ez dute hor utzi nahi eta Venezuelatik, Argentinatik hasten dira beraiek mugitzen eta bizirik mantendu nahi dute euskalduntasun hori eta beraien arteko lotura eta sarea. Batzuk jaun da jabe eta beste batzuk belarri jetxi eta alzan modumen bizi. Hau itxi, ez esan ez ere. Amen. Giro hori zan. Guk eskolan hasi ginen ez, nahi 6 urtekin, Euskaldune, zengatik nire aitek gauzbete gordetu zen, eta euskera gordetu zen biloz-bilotzien. Eta nire amak, nire aike hortako fino zan, politiko zan. Eta bere sentimenduek oso markatuta. Eta isil baino etxien txokoen euskera, gu etxien beti euskera ibili zen doa. Beti. Eta guk ni beti dakitena da, 6 urtekin hasi ginen eskolan, euskalduneok, euskaldun elebakarrikoak, eta eskola sartu eta meixubek gaztelania bakarrik. Giro hortan bizi ginen. Eta nire aitea pasatutako pasatu eta guztia gorde. Eta gorde. Fascistek gerra irabazten dutenetik aurrera eta boterea eskuratzen dutenean aplikatzen duten hizkuntza politikak bere ondorioak ditu. Mota guztietako ondorioak. Alde batetik esate baterako lortzen dute euskara neurri handian bizitza sozialetik desagertaraztea. Hori hizkuntza batentzat gerta daitekeen gauzarik makurrenetarikoa da. Bizitza sozialean galtzen baldin bada espazioa, kondenatuta dagoelako heriotz motelera. Lortzen dute bestalde ere autogorrotoa. Hau ere zinez kaltegarria. Hiztuna bera jaso duen errepresioaren ondorioz bihurtzen delako berak gorde behar zuen hizkuntza horren kontrako. Beste ondorio bada, familia bitartezko transmisioak kasu askotan etena pairatzen duela. Batez ere, fascismoak erarik gogorrenean eragiten duen lekuetan. Eta gainera, gogoratu behar dugu, Bigarren Errepublikaren garaian hasi berria zen euskalgintzaren mugimenduak ez duela aukerarik edukiko garatzeko eta proiektu berriak eta gauza berriak eraikitzeko. Hala ere, fascistek ez zuten kontatzen euskaldunok historikoki erakutsi dugun irauteko grinarekin. Eta 60. hamarkadan oraindik ere frankismoa indarrean zegoela berriro ekingo diogu euskalgintza antolatzeari, berriro ekingo diogu proiektuak sortzeari eta oro har gaur eguneraino ekarriko gaituzten proiektu horien oinarria jartzeari. Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolaz, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noizbait ezagun guda hori galedo irabaz. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak har dezan arnaz.
bada garaia noizbait dezagun guda hori galedo irabaz. Euskal Herrian euskara hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri azkara. Geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ez gara. Hasiera batean eta bidez ofizialetik lehendabiziko saiakera egiten du partikular batek, Jose Antonio Mugerzak egiten du. 1963an berak bilatzen du andereño bat, bilatzen du berea zen pisu bat, baimenak hasten da eskatzen beharrezkoa dan tokietan, lortzen ditu ikasleak, lortzen ditu materialak, erosten ditu pupitreak, hori dana ez bera bakarrik, ja hor badago, hainbat ezagunak dien persona gaina bere itzalian ere daudenak, eta abuztuan lortzen ditu baimenak, eta abuztuan Diario de Navarran ikusten da iragarkia, ikastola bat sortu dala, Irantzu izenekoa, Agoitz kalean egongo dala, eta aurrak kartzeko euskaltzaleak zirenek lortuko zutela, euskaraz, eta egiten da iragarri eta bar, eta lehendabiziko egunean, martxan jarri behar dan egun horretan, Keipo de Llanok gobernadorearen gandik jasotzen du, ezetza debekua ezin dela aurrera eraman. Baina ja erakusten digu, hor badagola, azila, berriro ere, eta badaudela hainbat famili nahi dutenak bere aurrak berriro ere euskaraz eta errekuperatu. Euskara errekuperatu da momentu horretan garrantzia duen alderdi bat nik uste. 1975an martxan jartzen dute. Eta, hor aktak politia dira ikusteko, porque dokumentuek hitz egiten dute. Orduan, akta horiek, dia zehatzak, paratzen du egun batetik, egunero jaia biltzen dira, izugarri aberatsak, ze asko dago, eta beraiek hitz egiten dute. Juten dira lokal bat, hasten dira horrelako gela batean hemen, ez dakizen bat aur biltzen dira hasieran, baina behalaxe gehiago. Eta gehiago, aur txikiak dien bitartean, ez da arazo suposatzen, ez da ikusten hori arazo izan daitekeenik. Azten da, azten, 4 urte pasatzen dira, eta ja irakaskuntza ofizialean sartu behar dira. Momentu horretan oraindik lehen hezkuntza da, ez da bigarrengo 1990ko hezkuntza lege orokorra ezarri, baina ja irakaskuntza ofizialean sartzen dira, printzipioz baldintzak ez dira egokia, porque bilatu behar dituzte lokalak, nun nahi ez direlako sartzen hemen. 1997an onartzen du aldundiak horrelako artikulu bat izugarrizko eragina edukiko duena ikastolen sorreran. Sorrera horretan, sorrera loraldian eta azkarran. Eta izan zen, onartzen du horrelako oinarri bat esaten duena, Euskara Sailak, Prinzipe de Vianaren barruan, beraz, aldundiak babestuko zuela
eskola txikiak, txikientzako eskola txikiak esaten da. Orduan, euskaraz hitz egiten duten eskola txikiak babestuko dituela. Azten da diruz laguntzen oso diru kantitate txikiarekin, baino behar denaina irakasle bati txotxa batzuk ordaintzeko. Agertuko zaizkigu behalaxe, Leitzan, Olatzagutian, Goizuetan, Tafallan, Baztanen, 70ko hamarkadan ja baditugu desiente, eta hori izango da gainera hamarkadarik emankorrena diferentziaz, porque iritsiko gea 80ko hamarkadara ja 52 ikastola txiki ditugula. Baimena lortuko duten bakarrak lehenak garai horretan, izango dira Paris Zirandak, hori izan zen lehena, eta San Fermin ikastolak. Hori lortuko dute baimena. Baina besteak, aurrezkuntza dien bitartean, ez dira sartzen beraiekin. Gelditzen da pixka sistematik, Baina, klaro, horiek juten dira urtetik urtera ja handitzen aurrak. Ja, honezkeo, 1980ko legeak agintzen du oinarrizko hezkuntza orokorreko baldintzak zeintzuk izango dien. Ja, hori lege esartzen den bigarrengo legerik importanteena da estatu mailan, esartzen du kurrikuluma, esartzen du errekerimentu administratiboak, esartzen ditu baldintza fisikoak, dana esartzen du, titulazioak eta bar, ez da? Orduan, hor hasten da, ja, korapilatzen, legaltasunak eta ditugun dagoen errealitatea. 52 aurreskola euskaraz babes ofizialik gabe, eta hor hasten da ja garai bat nun erakundetze prozesua bihurtzeko legal, bihurtzeko ofizial ikastolek hasten dutena, zailtasun ikaragarri handiak egongo dienak, eta hor ikusiko dugu Nafarroan 2006an itxi egintzen legaltasunaren prozesua. Beraz, oso luzea izan da. 2006an onartu egintzen ja legaltzat, ofizialtzat, herriberan genituen ikastolak, ez? Orduan, momentu horretan izten da. Osea, behiraz luze jotzen duen. Jende askok galdetzen dio bere buruari nola den posible euskarak mendetan zehar irautea. Nola den posible inguru guztian hizkuntza erromantzeak eduki eta hala ere irautea. Ustez erantzuna euskaldunok dugu. Euskaldunok eraukitzi dugun irauteko gogo hori izan da euskara gaur egunaino ekarri duena. Hala ere, frankismoak kalte handia egin zion euskarari, hizkuntzari eta hiztunei, euskaldunoi. Gaur egun ere, jende askoren portaeratan, diskurso ofizialetan eta indarrean dagoen arautegian ikusten da frankismoak ezarri zuen hizkuntza politikaren arrastoa. Eta ziurraski horixe da frankismoaren garaipenaren adierazlerik nabarmenena. Ikustea gaur egun frankismoaren hizkuntza politikak bizirik dirauela, baita indar progresistetan ere, benetan frankismoaren lorpen bada. Euskararen normalizaziorako ezinbestekoa da frankismoaren hizkuntza politika gure gainetik kentzea eta benetan hizkuntzaren normalizazioa ahalbidetuko duen beste hizkuntza politika bat indarrean jartzea. Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara.